Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2015 urteko ekainean agertu zen ariketa bat, irudia eta guzti daukana. Esaten digu, irudik honetako karga puntualen sistema monda, daukagu karga positibo bat, karga negatibo bat, eta baita ere daukagu zenbatekoa den karga bakoitza, P puntua eta Q puntua. Esaten digute, zehaztu E eremu elektrikoa, modulua, norabidea eta noranzkoa dena, eta potentzial elektrikoa P puntuan. Beraz, P puntuan kalkulatu behar dugu alde batetik eremu elektrikoa eta bestetik potentzial elektrikoa. Gogoratu, karga honek eremu elektrikoa sortuko duela, beste karga honek beste eremu elektrikoa, eta bi eremu elektriko horiek batuketa vektoriala egin behar dugula haiekin. Eta potentzialarekin, karga honek potentzial bat sortuko du, beste karga honek beste potentzial bat, eta bi potentzial horiek batu beharko ditugu. Bueno, kalkulu asko egin ditugu. Lehenik eta egin gogoratzea, eremu elektrikoa kalkulatzeko behar dugula bere modulua eta vektor unitarioa. Eta totala kalkulatzeko, lehen kalkulatu behar dugu eremu bat, eta gero bestea, eta gero batuketa vektoriala egin. R bat izango da, hemetik ona datorren vektorea. Eta R bi izango da, hemetik ona datorren vektorea. Beraz, R bat izango da 0,45, 0, bakarrik mugitzen delako izardatzean, eta R bi 0,15 laburragoa delako, bai, eta distantzia hemendik lortzen dut, ederto. Modula kalkulatzeko, ardatz bakar batean den, bazkenean izango da distantzia hori 0,45 eta 0,15. Vektorio unitarioa kalkulatzeko zuzenean jarri ditut zergaitik. Nola bi vektoreak eta dauden isa ardatzaren noranzko positiboan, baina zuzenean dakigu vektorio unitarioak izango dira bat 0 eta bat 0. Kalkulatzen ditugu moduluak. Moduluak kalkulatzeko adierazpena erabiltzen dugu, karga, K bider karga zati distantzia garatura, eta datua sartzerakoan lortzen dugu. E bat, lehenengo kargak sortutako eremu elektrikoaren modulua, hau dela, bai, ez duzait unitateak jartzea, Newton zatikuloan eta hemen berdina, eta bigarrenean berdina gertatzen da, baina nola karga negatiboa denez, eremu elektrikoa negatiboa izango da. Horrek azkenan adierazten duena da, eremu elektrikoa eskuinera eraman beharrean eskerra egingo duela. Azkenik, eremu elektriko totala egiten da E bat gehi E bi. Hemetik ez dut kalkulatu, baina hau bada modulua eta hau bada vektor unitarioa, hau izango da E bat. Hau bada modulua eta hau bada vektor unitarioa, hau izango da E bi. E bat gehi E bi emango digu eremu totala. Batuketa egiterakoan, berretzaile berdina daukaten ez, azkenean da minus lauren, plus berrehun eta 22,22, hau ematen digu, eta eremu totala horrela adieraz dezakegu vektor bat bezala, edo baita ere gogoratu adieraz dezakegula parentesiak erabili beharrean I eta J vektor unitariak, kasu honetan nola guztia izardatzean gertatzen den I vektor unitario erabiliko dugu, beraz eremu totala izango zen horrelako zerbait. Atal honek baita ere eskatzen dugu kalkulatzea potentzial elektrikoa P puntuan. Potentzial elektrikoa adierazpenarekin kalkulatzen dugu, eta totala kalkulatzeko kalkulatu behar dugu, bai lehenengo kargak sortzen duen potentzial elektrikoa, eta baita ere bigarren kargak sortzen duena. Lehenengo kargaren potentzial elektrikoa hau izango da, 10/6 volt, eta bigarrena -6 bidera 10/5 volt. Batuketa egiterakoan lortzen dugu, jartzen dugu biak berretzaile berdinarekin, horregatik 10/6 bihurtu dugu 10 bidera 10/5. Beraz, berretzaile behiak berdina direnez, 10ken 6, lau bidera 10/5 volt izango da, bi karga hauek P puntuan sortzen duten potentzial elektrikoa. Bale, lana kalkulatzeko behar dugu potentzial diferentzia jakitea, eta biderkatzen dugunean kargarekin, ja lortuko dugu zein den egin behar den lana karga bat P puntutik Q puntura eramateko. Delta V izango da, horretarako beharko dugu potentziala P puntuan eta Q puntuan, baina potentziala P puntuan lehenengo atalean kalkulatu dugu. Beraz bakarrik kalkulatu behar dugu potentziala Q puntuan. Potentziala Q puntuan kalkulatzeko jakin behar dugu karga honek sortzen duena eta karga honek sortzen duena. Beraz, VQ bat izango da lehenengo karga Q puntuan sortutako potentziala. Eta VQ bi izango da bigarren karga Q puntuan sortutako potentziala. Egira sartzen ditugu datuak eta lortzen dugu VQ, hau da, bien ekarpenak batuta, VQ guztira izango da 45,81 bidera 10/4 volt. Hori izango da hemengo potentziala. Ezagutzen dugu hemengoa, beraz ja orain kalkulatu dezakegu delta V biderkatu kargarekin eta lana jakingo dugu. Nola ja ditugu potentzialak bi puntuetan, potentzial diferentzia izango da oraintxe bertan kalkulatu duguna, ken aurreko atalean lortu duguna, beraz hau da potentzial diferentzia. Nola hau daukagun, ja lana kalkulatu dezakegu. Lana izango da minus orain ikusi dugun potentzial diferentzia, bider daukagun karga, ariketak esaten dugu, karga izango dela bat mikrokulonbekoa, beraz, 10/6 kulonb. Biderketa hau egiterakoan, lortzen dugu hau, eta horrela adierazten dugu, -5,8 bidera 10/2 joule, izango da, egin behar den lana, karga P puntutik Q puntura eramateko. Bueno, hirugarren atalan, esaten digute, isaren ardatzalde
positibiko bi zonalde hauetatik zeinetan izan daiteke nulua sistemaren eremu elektrikoa. Bueno, pentsatuko dugu, non izan daiteke eremu elektrikoa 0. Zer egingo du? Pentsatuko dugu eremu elektrikoaren vektorearen norabidea eta noranzkoa nolako izango da leku bakoitzean. Vale, hau da karga positiboa. Beraz, karga positiboan eremu elektrikoa beti da kanporantza, edozein zonaldetan, bai? Eta eremu elektrikoan kontrakoa da hurbiltzen. Vale, fijatzen bagara, zonalde honetan bi vektorek batuko dira. Beraz, ezin dira 0 izan. Bi hauek batzen direlako. Bi hauek batzen dira, beraz, hemen ez da ere ezin daiteke 0 izan. Aldiz, hemen hau eskumarra doa eta hau eskuinera. Eskerrera, parkatu. Beraz, egongo da puntu bat, zeinetan bi gezi hauek luzera berdinekoak izango diren eta elkarra anulatuko diren. Beraz, erantzuna izango zen, bi kargan artean ez, karga negatiboaren eskuinaldean. Bai, hau delako karga positiboa, hau da karga positiboa eta hau da karga negatiboa. Beraz, erantzuna izango da, zonalde honetan eremu elektrikoa 0 izan daitekela. Horretaz aparte, esaten digute, arrazoitu erantzuna, oraintxe bertan egun duguna, eta kalkulatu iza ardatzaren alde positiboko zein puntutan baliago betzen den. Beraz, gu badakigu hemen egongo dela, baina orain analitikoki kalkulatu behar dugu zein den puntu hori hau edo hau zein puntutan bi geziak luzera berdinoak izango diren eta elkar anulatuko dira. Vale, eremu total izango da E bat gehi E bi. Nola bakarri daukagun izardatzean, jarri dugu izango dela E bat I eta E bi I. Argi dagoena hau 0 izateko, nahi badugu hau 0 izatea, azkenean hau honen negatiboa izan behar du, ezta? Elkar anulatzeko, hau da, E bat izan behar da minus E bi. Hori da, ondorizatu behar duguna, eremu totala 0 izateko. Vale? Moduluak izan behar direla, bata bestaren kontrakoa. E bat eren adierazpena, hau da, E bi eren adierazpena, horrengoa da. Beraz jartzen dugu E bat berdin minus E bi, eta hemen adierazi duguna, hau erabiltzen. K eta K joaten dira, beraz Q bat jartzen dugu, R bat da jakin nahi duguna, minus Q bi negatiboa denez negatiboa eta negatibo gero positibo bihurtuko dira, eta hemen R bi karratura. Egin duana da, hau gora eraman, bale? Beraz, R bat karratura zati R bi karratura, eta hau bera eraman. Bost bidera mar ber minus bost, zati, hau ja positiboan negatibo eta negatibo positibo egiten dutelako. Beraz, fijatzen bazarete, amar ber minus bostekin joaten da, eta orduan geratzen zaigu R bat karratura zati R bi karratura dela bost. Biak karratura daudenez, egin dezaket parentesia eta karratua kanpoan jarri, hemen bezala. Beraz, R bat zati R bi karratura izango da bost. Karratua bestaldera pasatzen badut, R karratua izango dugu. Beraz, lehenengo ideia izango da R bat zati R bi, R bost balio duela. Eta orain, beste baldintza bat lortu behar dugu. Baldintza bat daukagu R bat eta R biren artean. Hau da, R bat zati R bi, R bost balio duela. Kontua da, hemen bi ez ezagun daudela, eta biak lortu nahi dugula, eta ekuazio bakar. Beraz, beste ekuazio bat behar dugu, R bat eta R bi erlazionatzen dituztena, R bat eta R bi kalkulatu izateko. Marraskiari begiratzen badugu, imaginatu puntua egongo dela, adibidez, hemen imaginatzen dut. R bat eta R biren arteko bigarren baldintza izango da, hurrengoa. R bat beti izango da, R bi balio duena, bai? R bi hau bada, R bat izango da hori gehi, bien arteko distantzia, gehi 0,3 metro. Eta hemen ja dauzkagu bi ekuazio. Vale? Bi ekuazio eta bi ezagun. Eta ekuazio sistema hau ebazten badugu, lortuko dugu R bat eta R bi. Egin duguna da, nola R bat hau denez, hau hemen goian jartzen dugu, beraz, R bi gehi 0,3, zati R bi berdin R bost. Orain, R bi zati R bi bat ematen du, 0,3 zati R bi horrela geratzen da. Hau bestaldera pasatzen dugu, beraz, 0,3 zati R bi izango da R bost ken bat. Orain, R bi askatzeko hau gora eramaten dut, eta hau guztia parentesi bezala bera eramaten dut, beraz, R bi izango da 0,3 zati hau guztia R bost ken bat. Sartzen dut kalkulagailuan, R bost, ken bat, eta ematen dit 1,25, 0,3 zati hau 0,3 ematen dit, eta nola R bat izango denez, R bi gehi 0,3, badakigu R bat izango dela 0,54. Beraz, gure puntua egongo da, emitik neurtuta 0,54 metrotara, eta metik neurtuta 0,24 metrotara.